Gure ikasle nagusienak urtero egin dute Aiaraldeak eskaintzen digun kazetaritza tailer hori, ezta? Eta kazetaritza tailer horretan egiten dituzte hainbat elkarrizketa, egiten dituzte argazkia, bueno, eduki desberdinak lantzen dira. Eta bukaerako produktua edo esango genuke da aldizkari bat. Gero aldizkari hori inprimatu egiten da. Aldizkari horretan agertzen dira askotan beraien familiak, beraien lagunak, irakasleak, beste ikasle batzuk, eta bueno, hori izaten da boom bat, ez? Inprimatzen dugunean, eta gero familia bakoitzari oparitzen saio bat, eta hori familietara heltzen denean, guretzako tresna hori, aldizkari hori, normalkuntzari begira badauzka puntu asko. Eta tailer horiek bereziki, landu egin ditugu euskararen normalkuntzari begira. Hau da, gure ikasleek normalean euskara ehuneko handi batean lantzen dute liburuekin, egoera artifizialekin, antzerkiekin, ipuinekin, baina eguneroko bizitzan dauden beste tresna batzuk ez dituzte euskaraz ikusten. Eta hori guretzat izan da aukera ederra, Aiaraldea nola sartu den gure geletan, eta beraien tailerrekin eta ikusi dute euskararen beste eremu bat. Gure ikasleek hartzeneagan aukera gutxi dute euskara bizia ikusteko. Eta askotan erabili izan dugu ikasleekin geletan Aiaraldearen bideoak edo Aiaraldeak dituen testimonioak beraiekin ahozkotasuna bereziki lantzeko egoera naturalagoetan, ezta? Gelan ematen diren egoera artifizialekin ekilibratzeko pixka bat hori, euskararen ahozkotasuna eta euskararen garapena. Guretzako gure familiako bat bezala ikusten dugu aldizkari hori heltzen denean, banatzen da geletan, txikitxoenekin lantzen da pixka bat argazkiak eta guzti hori zer agertzen den. Batzutan gainera horko argazkiak ezagunak egiten zaizkie, tamborra da igual agertzen dalako, edo lentxeroren jaia, inauteriak, han agertzen dira beraiek. Eta gero bestekin, nagusiekin lantzen da gehiago testu bezala, hor dagoen euskara testua. Baina ez da bakarrik edozein euskara testu, beste edabide batzuetan, idatzizko edabideetan agertu daiteke. Hor agertzen dena da beraien inguruko berri bat, ezta? Eta hori da beraiei gustatzen zaiena. Bere auzokidea hor agertzen dela, edo ondoko herriko Amurrioko ikasleak, institutokoak adibidez, ez, laguna agertzen dela. Eta beraientzako hori da motivazioa. Beste leku batzuetan, beste bailara batzuetan egoera hobeago izan daiteke, baina gure bailara honetan dauden baliabide guztiak gutxi baino gutxiago iruditzen zaizkit direla. Hemen dugun egoera linguistikoarekin pentsatzen dut ez dakit nola, ez, baina sartu egin beharko zirela batez be gure ikaslei atraktiboak egiten zaizkien ekintza kulturalak edo, eta horretarako dirua eta gastua ez dut esango ze proportziotan, baina hasi egin beharko zen.